Legebiltzarkide moduan, legegile moduan, gaur uste dut etorri izan garela, mezu zehatz batekin euren legea bete dezaten preso politikoen gaiarekin. Euren legea bete, justizia, giza eskubideak errespetatu, hori da exigitu behar dela. Euren legea bete eta horregatik Bilboko kaleak beteko ditugu. Mezu bat luzatu nahi diot zehazki Frantziako gobernuari, gaur gabean izan ere atxiloketekin jarraitu izan dute, betiko lege edo salbuespenezko lege horiek aplikatuz. Beste lege batzuk aplikatzeko momentua bada, segurtasun antiterroristen neurriak jarraitzen dituzte aplikatzen, baina mehatxu hori desagertu danean. Orduan hor desajuste handia gertatzen ari da, eta hori jardun hori bide horretatik jarraitzea, bitan pentsatzea, uste dut eskatu behar zaiola kasu honetan Frantziako gobernuari.